mailakoekin hasiko gara. Lehen hezkuntza 5. eta 6. mailetan zapatilen zuhaitza, Elena Goikoetxea. Bederatzi bat eta 2. mailatan eguzki tantak begietan, Amaiur Goikoetxea. Ipuinak irakurta izkigu. Egun batean, familia batek zuhaitz bat landatu nahi zuen. Ez zuten lekurik eta beraien bizelagunak leku bat utzi ziren. Zuhaitza, landatu eta gero, zapatiak jartzen zuten gainean. 1994 zapatia jarri ondoren, zuhaitza erori egin zen. Triste jarri ziren, baina sari bat eman zieten munduko zuhaitzik politena izan zelako. Leihotik begiratu nuenean, eguzkia sartu zitzaidan begietan barrena. Leihotik begiratu nuenean, euria sartu zitzaidan begietan barrena. Geroztik hortzadarra bakarrik ikusten dut. Espero izatea legez egindakoak, eta esaigo zuek zein diren gakoak, azeipin politak orain entzundakoak. Lana izaten da izerdiz egina, sortzaileak azkarrak dira ala jaina, hemengo lehiaketa izan da bikaina, asko esateko gai da mikroipuina. Panfar eta bezbatza zein edo nurronak, ipuinak batzuk benetan dira oso sakonak, eta beste batzuk berriz izan dira bromak, oso ongi egin duzue bere zorionak. Berriz ere irakurketa saioa izanen dugu. DBH 3 eta 4 mailako ipuinen saridunena. Lehenengo sariduna bata iesean, Oier Lokoonarena. Eta beste sariduna Tximeletaren lilura, Uxua Agirrena. Belarretan etzandan egoela, tximeleta zoragarri bat esku gainean jarri zitzaidan eta kilimak sentitu nituen. Handik aurrera bizitzeko detaile txiki guztiek hartzen ditut kontuan eta denei gogo berdinik jartzen dizkiet. Euskarak azterketa neukan eta ez nuen ezer ikasi. Zortez eskolara joatekoan autobusa pintxatu egin zen, eta horren erruz enitzen eskolara joan. Azterketa egun bat atzeratu zen. Ordurako asko ikasi nuen eta azterketan 0 atera nuen. Batak korrikalde egin zuen.
esan zion, Ainara Tirapu Goñik idatzia. Ez esan zion, ados, eta instant bat lehenagora arte bere hankartean zuen eskuarekin aurpegia laztandu zion. Elkarri begiratu zioten, bataren irudiaren isla bestearen begininietan ikusi arte. Beren nahiak, desioak eta mugak kontuan hartuak izanen zirela argi zuten biek orain. Irri egin, eta berriz ere musu eta laztanei egin zieten. Bestearen gorputz atal eta azal zati guztiak arakatuz, elkarri plazerra ematen.